ba, askokin eta ez otzuten bueen, ba, naturaltasunez, ez? E, dano gureu, ba, gauzaik importantina jolastia, orain guri txampionzatoko jaku, eta usteo, ba, goazkokin, ilusinua, eta eta lasai, ez? bakigu gauza kondo itxen bugula, e, dozein adotzaula bai, aurten ikusi da, eta aurrek urtien bebai, ez? Bueno, ni uste giro aldetikan berdintxua izango ala, ez? Azkenian, reala bezalako ekipo bat anoetan ez dago itxuta olako kampeonatua jokatzera eta gaina jakinda Lelena izan da eta etxian izan da ba, ambientia uste olimpiken beste ona izango dela eta beste alde batetik ba, nik iritzi xeakaten da ba, beste ondo itxe maitxu gauza eta gure armak ondo, ondo itxe eta planteamentua hola baldi izaten bada ba, ba, bizirik ongo erala eta da partua irabazteko aukera dukotxugulaz.